Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu 12.355.679 zenbaki magikoa. Zenbaki magiko hau biderkatzen badugu bederatziren multiploekin, agertuko zaigu zenbaki bitxi bat. Ikus dezagun, egiten badugu zenbaki magikori bider bederatzi bider bat, ikusten dezute ateratzen direla bederatzi bateko. Egiten badugu bider bi, bider bi, ateratzen zaigu bederatzi biko. Hau da, biderkatzen badugu bider iru, bederatzi iruko. Bider lau, egiten badugu zenbaki hori bider bederatzi, lau bederatzi aterako zaizkigu, denak berdinak. Egiten badugu bider bost, bederatzi bosteko. Egiten badugu bider sei, bederatzi seiko. Egiten badugu bider zazpi, zazpi bederatzi aterako zaigu. Beti egin behar dugu bider bederatzi eta bider nahi dugun zenbakia, zifra bateko zenbakia. Bider sortzi, sortzi bederatzi sortziko. Bider bederatzi, bederatzi bederatziko. Orain ikusiko dugu egiten badugu bider 11 adibidez. Ikusten dezute egiten badugu bider 11, orduan, aterako zaizkigu batekoak 11 osatzen duten zifrak, lehenengo zifran eta azkeneko zifran, eta erdiko zifrak da bat gehiago egitea, hau da, bat gehi bat bi, hau da, bederatzi biko. Egiten badugu bider 12, ikusten dezute, daukagu 12 adierazita lehenengo eta azkeneko zifretan, eta erdian ditugu sortzi iruko. 13rekin bat eta hiru azkeneko zifratan, eta bat gehiago, hiru baino bat gehiago, erdiko lekuetan, lau sortziko. Bider 14, ikusten zute 14 bat eta lau, bat lehenengo zifran, eta lau azkeneko zifran, eta erdian, lau gehi bat, sortzi bosteko. Bider 15, gauza bera, bat lehenengo zifran bost azkenekoan, eta 6 sortziko erdian. Bider 16 egiten baduzute, lehenengoa da bat, azkenekoa 6, eta erdian bat gehiago, sortzi zazpiko. Bider 17, bat lehenengoan, zazpi azkeneko zifran, eta bat gehiago, hau da sortzi, sortziko erdian. Bider 18, bat eta sortzi, hau da bat lehenengoan, sortzi azkenekoan, eta sortzi bederatziko erdian, sortzi baina bat gehiago. Eta horrela izango genuke batetik 18. Bale? Hau da, 12.355.679 zenbaki magikoari buruz jakin behar dezutena.